dakizuten bezala, udala, ez bakarrik azken bola dautan, baizik eta baita ere azken urte hauetan, ondare historiko horren pixka bat bilketan, rekuperazioan, memoria historika horren rekuperazioan ari da JK lanean. Egiten ari den lan guzti hori nola probesten dugu, nola pixka bat kokatzen dugu pixka bat gure herriko aurrentzako, ezta? Eta hortikan, hausnarketa horretatik dator pixka bat bantxa bezalako unitate didaktikoa. Pasaia hobeto ezagutzeko horrelako unitate didaktiko bat behar genuela pentsatzen genuen. Noski, horretarako lehenik eta behin ikastetxeekin hitz egin zen, lan guzti hau nola probestu genezaken pixka bat aztertzeko, eta beraiekin hitz egin da, beraiekin elkarlanean eta baita ereiten enpresarekin sortu zen bantxa bilduma hau. Zer ezanik ez dago ere, ikastetxeek lehendik ere Pasaia eta Pasaiako errealitatea lantzen zutela, baina orain gaur aurkeztu nahi dugun unitate honek, beraien lana ere ikastetxeetan zer esanik ez dago, aurrei eta Pasaiako errealitatea erakusteko lagunduko diela eta beste tresna zalantzarik gabe oso baliagarria izango dela beraientzako aipatu duan bezala Pasaiako errealitate hori ezagutarazteko. Aipatu batez ere, saiatu berala lanago egin dugun nenean, pixkate antolatzen dagoen informazio historiko guztia 9-12 urte inguruko aurrentzako. Eta horretarako egin dituguna izan da azalpen oso sinpleak emanez eta ariketak, txangoak eta bestelako zenbait ilustrazioaren bidez eta osatu ditugu 5 unitate direla azken finean 5 gai nagusi. Carmengo hemen behintzat oso ondo baloratu dugu ekimen hau, oso interesgarria, oso baliagarria iruditzen zaigu eguneroko praktikan behintzat. Gure kasuan, gehien bat Pasaiaren herrian murgiltzen dugu bigarren zikloan, hau da 8-10 urte bitarteko aurrengan, ez? Eta orain arte egia esan ahalegin handia egin behar izan dugu beti informazioa eskuratzeko eta umei egokitutako informazioa eskuratzeko, ez? Orduan, ikusten dugu material honekin behintzat, eremu hori guztiz gaindituta izango dugula, ez? Eta gero beste aldetik ere aipatu nahi dugu, Pasaia eta gure kultura eta gure sustraiak eta ezagutzeko oso tresna importante izango dela. Hirugarren mailatik aurrera egiten diren proiektuen barruan sartzen da herriarena, ez? Eta aurten material honek egingo duguna da proiektu horiek egiteko erraztasunak emango dizkigu. Eta beste aldetikan, nik uste dut gauza oso inportantea dela nolabait banatuta dagoela, ez? Ikasturte desberdinetan banatuta dagoela. Eta gero ez dela gauza bat gehiago egin beharrekoa, ze nik uste dut dena badukagula bako sensazio bat, ikastetxetara beti iristen dela hau egin behar da eskola, egin behar du eskolak, hau egin behar dugu eskolak, ez da. Kasu honetan ez dela zerbait gehiago, baizik eta egiten dugunaren barruan txertatzeko moduko zerbait, nik hori azpimarratu nahiko nuke. Guk erabiltzeko asmoa daukagula, oso garbi, datorren urten hasiko gara erabiltzen, ze berez aurtengo programazioan gai hau landuta daukagulako, eta ez genuen nahi egin pixka bat ikasleen artean banatu eta besterik gabe, lanketa egin nahi dugu. Eta gero, ikasle talde batekin egin dugula kontraste lan bat banatu dugula talde batean, eta ikasleek oso harrera hona egin dutela, ez? Ibitu zeiela oso erakargarria, ikusten maila horretan hori azpimarratu behar dugula. Eta ikusten dugu gure lana errestu egingo dugu lan